Nikon esplikauko zuete zuaitzek. Urkixek. Urkixek 30 metroko alturaraino iritsi alda, 100 urte iraunatxu. Bere zela zurixe da, eta leune, dauz erratzkentzeiako. Gogorra eta zaru bebada. Osto horrorkorra daukoz. Triangelu itxurakuk. Da ertzetan aginek. Kolorin gaitxik mugak seinalatzeko erabiltzen zan baserritxetan. Gerizondu. Gerizondu Rosaceae familiko landari da. Gerizondu mota bat baino gehiago dauz. Batzuk frutak ematen txuzena. Da gerizondu japoniarren kasun frutak ez txuzena emoten. Institutun dauen hain zuzen be, gerizondu oso ona da. Gerizondu arrunte edo prunus cerasus zuhaitz bat da. Fruitu garratzak eta gorri-argi kolorekuek bere jatorrize Europa eta Asiako mendebalden dau. Badiz, beraz handizek beriar penintzulatik Turkiako Anatoliara eta Eskandinaviako hegoaldetik Britania handira arte merkataritzako erabiltzen dizenak. Onaritzen. Atlantikun 700 metrotik berako altueran aritza zen nagusi. Osto horrorkorra daukoz eta fruta eskurre oso ona da txerri janerako. Kalitate aparteko zura dauko, gogorra eta iraunkorra. Itxasontzisek, altzaizek eta upelak eitzeko erabiltzen da. 4 aritz mota ezagutzen dizu. Aritz zurixe, uraritze, iledune edo hiladune eta ametsa. Intxaurrendu. Zuhaitz hau berez pertziaku da, baina oso ondo egokitzen Euskal Herrixen. 25 metroko alturaraino iritsi alda eta osto horrorkorra daukoz. Bere frutak intxaurrek oso ona di jateko. Intxaurrendu 15 urte azazten da. Frutak ematen 60 urteraino hasi alda. Zurra pipak jotzen eta ez duenez oso preziatu da. Arostegiletan, altzarigintzan eta abar erabilioi da astigarra. Oso zuhaitz ostotsu da astigarra, baina ostuk errorkorra diz. Oso azkarra ezten da. Eta 15-20 bitxarteko metro alturaraino iritsi alda. Zura famili kolorekue, trinkue, zurrune eta iraupen handiku da. Altza. Zuhaitz hau leku asetan hasten da. 22 metroraino heldu alda. Erreka ondutan egon ohi da. Enbo zuzena dauko, kolore iluneku eta adaburu tinku eta mutur zorrotzeku. Osto horrorkorra daukoz. Biribilek eta distiratzuk. Zura zurixe da, baina lehortual gorritxu eitzen da. Eta horregatik beste zenbait zuren itxura eitzeko erabiltzen da. Makala. Makala 25 metro izan altxu. Oso zuzena da, adaburu estu eta luzekin eta enborra arre ilunekin. Osto horrorkorra daukoz, berde distiratzuk eta bihotz tankerako. Frutak hile kotoitzu deuke. Zura nahiko kalitatez eskaseku da. Eta kaxaz, paper orea, agintxotxak eta abarre itxeko erabiltzen da. Arti. Arti perzizile zuhaitz mota bada. Kantauri aldintz hartain nagusi diz, baina zati batzutan soilik. Are hartaldiak ugari diz. Oro har leku lehorretan hasten diz.
kareharrin eta kosta ingurun. Oinaldeko plaketan eta muinuen azpialdien izaten diz. Erdi mailako garaie dauko. Enbor gogorra eta salbeltza, eta sartuten dauko. Adaburue zabala dauko, ostorrokora daukoz, berde ilune goitxik eta grisantzeko kaspitxik. Gehienetan lantza itxuri dauken arren asko aldatzen da betetik bestera. Gaztiek arrantzadun inguruen izaten daude, baina hori ere aldakorra izaten da. Olibandu. Olibandu Mediterraneoaren inguruko zuhaitzera. Oliba da euren fruta, eta handik olixuta eraten da. Pagu. Paguk Paguseo familien 10 espezie osatutxuz. Fagus geranion horri jauzkorra zuhaitze gris, Europa, Asia eta Ipar Amerikakoak. Horrizek, ostuek eta hortz urredunek dituzte. 5 eta 15 bitarteko luzeri eta 4-10 bitxarteko zentimetro zabal. Lorik, txikisek eta zeusu bakarrekuek frut haizez polinizatutako grebak udaberrizen sortu horri berrizek agertu eta berehala. Frutak, pagatxak, binaka sortuko di. Ur txiki eta ebakidune triangeluko itxurako diz. 10-15 metro luze. Urrak jangarri diz, baina tanio kopuru handiku eta mingotzak. Baratzetan gehien landatzen den pagu europarra. Fagus silbatika da askotan erabiltzen da eta Ipar Amerikan eta Europan bere jatorrizen lepidote zuhaitz janari legez erabiltzen dituzte. Paguk beste batzuetan artetrepama binaria, geometra, papilionaria, epirrita eta kristil. Kampaea, margaritata eta eproktis binaria Cristobal espeziakuek. Ego paguek benetan paguen mailako antekuek den beste genero batekuek diz. Australia, Zelanda berrizek, Ginea berrizek, Kaledonia berria eta Ego Amerikan aurkitu aldiz. Sagarrondu. Sagarrondu zainketa handize behar dabe. Adaskak moztuz, korratu denborrari botika batez margotu inurriak altezta egenen. Lode ederrez jazten diz Euskal Herriko sagarrondu. Gero udan frutak bilakatzen. Gazizek, gorrizek, horizek, orlegiek eta abar guztizek diz baleguk. Hain xuku eragitzeko. Hala ere, zagartu eitzeko orduan kontatu hartzen dabe zagarnuta. Bakoitzeko gutxi gora bera kantitatu izan behar. Zagarronduen guztuen horren araberakoa
horren araberako izango da. Gero, batzuei gozo-gozoak eta besteei garra